Ongi etorri, oinarrizko azalpenen kanpalekura. Einaut, nekez aurkituko dugu glaziarrak ikusi eta aztertzeko leku hau baino beagorik, eza? Hala da, Arnaitz. Glaziologo batentzat, ia paraísoan egotearen parekoa da hau. Ia diot, tamalez Pirinioetako glaziarrak pixkanaka desagertzen ari direlako. Argi dago, klima aldaketak eragin zuzena duela goi-mendietako izotzak urtzean, baina Einaut, zer gertatzen da glaziar bat desagertzen denean? Hori erantzuteko, egin dezagun 40.000 urte atzera. Glaziazio garaira. Garai hartan, indartxo ageri zaizkigu glaziarrak Pirinio guztian zehar. Mendikatea alderik alde zeharkatuz. Zehazki, noiz hasten da glaziarren atzerakada edo zokoratzea? Gutxi gora bera, duela 15.000 urte glaziarrak atzera egiten hasiko dira. Garai hartan, U-formako haranak agerian geldituko zaizkigu eta depresiogune eta sakonunetan urtzeurak batuko dira. Goi-mendiko laku eta iboi-zarrenak osatuz. Glaziarrek izotz gehiago galdu ala, sakonune berriak sortuko dira. Eta aurrez osatuta zeudenak, loiz edo sedimentuz betetzen, turbera eta zoikaztegiak osatuz. Hau da beraz, glaziar bat desagertzen denean, gertatzen dena. Beraz, Einaut, Pirinioetan ikusten ditugun iboi eta laku ezberdin horiek glaziarrak desagertzen sortzen dira? Bai, eta bitxikeria bezala esango dizut. Glaziarren desagertze azkarraren eraginez, gaur egun ere laku berriak sortzen dira. Jakingo zenuke zenbat urte euskaten laku hauek? Ez dakit, 2000 urte edo? Zu dituzunak baino gutxiago, 10 urte baino ez. Benetan? Bai, hau da, zu baino gazteagoa dian lakuak badaude oraindik Pirinioetan.